argazki hau Ostiraleko kontzertua da, zero zein ziaten ere bai, eta ez nintzen gai izan reazionatzeko eta ezer esateko, eta, bueno, uste dut merezia bala zero zezatian. Lehen esan dut, kontzertu hasi danean, Elogoi Barrio Musika Eskola familia handi bat dela, eta ni 8 urtekin hasi nintzen musika eskolan, eta nik uste dut 8 urteatik 4 edo 5 urtek enduta kanpoan egile nintzala ikasten, nire bizta guztia musika eskolan nindut. Ikasle bezala, gero irakasle bezala, eta gero zuzendari bezala. Eta ez dakat ezer txarrik esateko musika eskolan kontrakua dana ona, nik ostia egin esan aban, mesedez jarraitu ezagun umiak musika eskolan matrikulatzen. Hau, altxor bada. Musika eskola, goi barrenak hau, altxorrek handinetarikoa. Itxen ere, kristona, baina kristona. Eta jarraitu ezagun agia, dano, mesedez, eta esango justo horrek baina gogarra esatek esan zaban. Ez nao triste juten naizelako, posi nao egon naizelako. Eta ni oso posi nao, Elogoi Barrio Musika Eskolan naizelako.